Dimorfismo sexuala espezie bereko ar eta emeen arteko ezberdintasun fenotipikoei esate zaie. Espezie guztietan ematen da, nahiz eta batzutan nabariagoa den besteetan baino. Formei, kolorei edo tamainei eragiten die. Ugaztunen kasuan, nabarmena izaten da, arrak emeak baino handiagoak izaten direla kasu gehienetan. Eta hegaztien kasutan gehienetan lumen kolorazioa eragiten die. Hemen parkean adibide nabarmena dauzkagu. Adibidez, ahateak, arrak eta emeak kolore ezberdina dauzkate, eta paumak ere isatxeko koloreak eta luzerak ezberdina dauzkate. Arrek, buztan luze eta diziragarri dauzkate kolore bereziekin, eta emeek aldiz, buztan motz eta kolore arreekin estaliak dauzkate.